Josu naiz, nire adina 75 urte, eta liburu saltzaile izan naiz, liburu denda batean. Kaixo, David naiz, 56 urte ditut, Gasteizko udaletxean lan egiten dut, eta 2 alabak ditu. Ni Aner naiz, Zarauztarra, 20 urte dauzkat, eta ikaslea naiz, pertsolaria. Nire garaian behintzat, zen rol bat. Jolastu behar duzu baloi batekin, indarra erabili behar duzu jolasetan edo jokuetan. Izan behar zarela indartsua, ausarta, eta beti egon behar zara, ez dakit, jotzen beste batekin edo... Niretzat gizontasuna ez da gauza estanko bat, baizik eta erabili dezakezun gauza bat, zure jarreretan, zure bizitzeko moduetan, harremanetan, estetiketan, bizimoduan oroar, eta horrekin jokatzea aprobetxa dezakezuna. Nire garaian bai, nire garaian bazuen, eta oraindik ere baietz esango nuke. Bai, ikusten dela, soldatan, lanetan, politiko arloan, nor agintzen du estatutan, eta dena. Gizon izateak eta gizon bezala jokatzeak eta kokatzeak boterea dakar eta boterea da. Batzutan beste gizon batzuen aldean, sentitu naiz, enuela paper hori betetzen. Gaztean nintzenean, ligatzen nuenean, nuen ligatzen, baina, berdin da. Ligatzera nintzenean, beti guk bagenekien zer egin behar genuen. Hau da, neskak ikusi, egin postura bat, azkenian boskortu egiten ginen, ez genuen zer egiten, baina, gizonaren egiten genuen, bai? Hori gero, etxeratzean nik pentsatzen, ridikulua da. Osea, nik ez dut moskortu nahi. Ez dut horrela jokatu nahi. Ez dut ezer, enagoa doz horrekin, eta ala ere egiten dut. Besteen aurrean, klaro. Nire kasua da, herrian, ni izan nintzen gizon bakarra euskarazko dantxak egiten nuena. Ricardoren Ioba edo Ricardoren semea, hobeago esan da, egiten dut euskarazko dantxak. Egun marikon, horrela zen. Eta beste kasu batean, adibidez, manukan uste 13 urte, zanio nire amari. Ama, belarritakoa jarri nahi dut. Eta nire ama, oso ondo. Baina eskerra aldean, eskubian jartzen bada, eres un marikon. Ikusten dut umeagotako Aner, gazteagotako Aner, eta nengoela gustora hor, enintzela eroso sentitzen, enintzela parte sentitzen, nuela izan nahi horren parte. Horren beldurra ere banuen. Negar egiten nuen eta negar asko egiten nuen, bakarrik nengoenean. Banekielako ere bai, besteen aurrean onartuta nintzela. Oraindik kostatzen zait, esan behar da. Ni meharri egiten dut pila bat. Gaur goizetik arratsaldera magilea jakorritu zait. Hola gabiltza. Uste dut hemen falta dala eta gizonon aldetik debate asko falta zaigula. Ze gertatzen da, nolabait beldur garela, gero gizartea edo klana edo herriak onartuko zaituen ala ez.